paisajismoa da sortze prozesu bat nontzuk ez daukazu kontrola horren bilakara nolakoa izango den. Jardina ja iritsila heldutasun batea, landare horiek ez badute izan behar ez dirala izango, eta egongo dirala ordezko beste batzuk. Batzuetan gaude obsesionatuak eredu batzuk lortu nahi hortan, ez? Eta azkenean, naturak esate dizu ez duela pena merezi horren beste borrokatzea, eta pakea egiten dezun momentu hortan gauzak bere honea etortzei jala. Osea, niretzat hori da adibide nabarmenena, nola satainekin guda estu bat sortu nun hasieratik, eta ez nun lortzen aurrera egitea naiz eta mekanismo guztiak erabili baien kontra, eta buruarekin pakea egin nien momentuan, hor gaude, coexistiendo en armonía. Hemen egontzan ingles bat esan ziala beak idatzi zula, ez dakit, munduko estankeri politena Oxfordeko edo Cambridgeko unibertsitatean zeola, eta hemen eitea azeon tipua txundituta eta santzun hori zuzendu hartzula hau zalako. Osa nion, venga, ya vas tardando. Hiru jardinetan negar egin dut, edertasuna jota, sindrome de Stendhal horre jota, negarra ez astentzea, ez? Bat izan zen, Sissinghursteko lorategi txurira sartu nintzanean, izan, eta bestea izan zen, Jardin Plumeko udazkeneko jardina bisitatu nuenean, hortzegonak, ukitu nindun goitik bera, eta hirugarren aldia negar egin detena izan da jardin honetan, sartu eta esan, ostra. Nolabait arkitektura dago alde batetik, eraikina dago alde batetik, eta eraikin horren estensioa bezala bilakatzen da jardina naturarekin bat egiteko. Eta bat-batean, iritsi zen, orain dela 12 urte, momentu bat, jardinarekin hasteko, genitun burnizko zirkulo batzuk, Donostiko obra batetik sobratu zianak, eta jardinak jarri nahi genitunak, Joanek marraztuzun erditik moztutako arrautze gozi baten forma, ez? Nik buruan dut gau hortan, arratsalde hortan, sinitzala ikusten, forma oboidalek bazutela potentziala espazio handiak eta txikiak antolatzeko. Ohera sartu nintzen arrautza buruan nula, 3 orduz lo egin nun, eta jeikiala plano gainean jarri nintzen, eta gaur egun bisitatzen danaren planoa atea zen, batean. Ni ziur nago egun hortan Mari kaptu zitu nindula, gau hortan, eta Marin esanetan jardu nintzala hemen zeharo kanalizatzen berak nahizuna, porque ateratzen, oso bizterala izan da prozesu guztia, ateratzen batean, izan zen, hau da egin behar dan jardina. Goiz hortan gertatu zana, dala gaur egun bisitatzen danaren magia guzia, ez? Eman sartzeko manera, bete ditzagun ametsak, argia ekar barnera, oeiera, eman sartzeko manera, milaka izarrez, oroitzeko gau goibela. Etorri zan Kiro geobiologo bat, eta gonea sartu zanean esan zuen, ostia, esto vibra en una frecuencia muy alta, ez? Eta ateazun bere pendulo, hasi zan ez dakitzen energiak neurtzen, eta esan zian energia osona duen etxe batek 8.000 zerbaiteko balorea izaten dula,
hemen genuen balorea 15.000 gehiago baino gehiagokoa zala, eta espazio espiritual baten balorea zala 18.000 ez dakiz zerrena, baino orduan esan dezakegu honeia espazio espiritual batetik oso gertu dagoela, eta honea jende etortzen denean esateiet, errezatzen hasteko. Indala 4 urte, bi arkitekta frantses etorri zian, hauek energia munduekin lan egiten duten, haietako batekin lan egiten dut arteka, eta jardinean etorri, bisita egin jardinea, eta gelditu zian flipatuak, osea, como en trance. Bat eserleku batean eseita, bestean, ez zuten behaien artean hitz egiten, ez zian mugitzen, eta nila, ale, il faut partir, ale, etxea, emakumiak, juntzian, eta lan egiten duten horietako batek hurrengo egunean deitu eta esan zian gertatu zitzaiena. Hemendik atea eta ezin zutela eutsi zeukaten emozioi, kotxea gelditu behar izan zutela, negar egiten hasi ziala, eta eukizuten sentsazioa izan zen hemen sortu nuna zala nolabait l'embrion materno. Eta jardinaren sarrera, osea, jardin gorri hori irtetzean uteroa zen. Jardin hau sortu zen partekatzeko. Ez zan jardin bat guk bakarrik disfrutatzeko, izan zan espresio bat nolabai mundura zabaltzeko. Gero eta jende gehiago etortzen da, leku hontan magia dago, edertasuna dago, eta partekatze hortatik jasotzen dituzun ekarpenak dira zoragarri.